Kaixo egun on! Gaur, euskara ikasten dabilen edonorentzat garrantzitsuak izan daitezkeen 10 antonimo ikasiko ditugu. Prest? Asko eta gutxi. Asko quiere decir mucho y gutxi quiere decir poco. Sagardo asko edan zuen. Bebió mucha sidra. Sagardo gutxi edan zuen. Bebió poca sidra. Egia eta gezurra. Egia quiere decir verdad. Gezurra significa mentira. Mikelek egia esan du. Mikel ha dicho la verdad. Mikelek gezurra esan du. Mikel ha dicho una mentira. O, vamos, que Mikel ha mentido. Hurbil eta urrun. Hurbil quiere decir cerca y urrun significa lejos. Hurbil bizi naiz. Vivo cerca. Urrun bizi naiz. Vivo lejos. Lehen eta azken. Lehen quiere decir primero y azken quiere decir último. Nire lehen liburua da. Es mi primer libro. Nire azken liburua da. Es mi último libro. Sartu eta irten. Sartu es entrar e irten significa salir. Etxean sartu da. Ha entrado en casa. Etxetik irten da. Ha salido de casa. Irabazi eta galdu. Irabazi significa ganar y galdu quiere decir perder. Lehiaketa irabazi dut. He ganado la competición. Lehiaketa galdu dut. He perdido la competición. Jaio eta hil. Jaio significa nacer. E hil quiere decir morir. Donostian jaio zen. Nació en Donostia. Donostian hil zen. Murió en Donostia. Hotz eta bero. Hotz significa frío y bero quiere decir caliente. Edari hotza nahi dut. Quiero una bebida fría. Edari beroa nahi dut. Quiero una bebida caliente. Labur eta luze. Labur quiere decir corto y luze significa largo. Gona hau laburregia da. Esta falda es demasiado corta. Laburregia demasiado corta. Gona hau luzeegia da. Esta falda es demasiado larga. Luzeegia, demasiado larga. Eta azkena, txiki eta handi. Txiki quiere decir pequeño y handi significa grande. Belarri txikiak dituzu. Tienes las orejas pequeñas. Belarri handiak dituzu. Tienes las orejas grandes. Beste barik, beste antonimoren bat gogoratzen baduzu, idatzi mezu bat bideoaren azpian. Eta bideoa gustuko izan baduzu, eman like bat, arpidetu eta elkarbanatu. Ondo izan eta agur!